Egunon guztioi, ongi etorri hilabete hontako badadoa emankizunera, badadoa 5. emankizuna. Gaur, BHO handia ukaiteko orea dugu, nola zaude BHO? Ondo, egia esan, plazer bat. Nola nauzu ditza, BHO, Oian? Deitu Oian lagunen artean. Ados, biziki. Oian txoritxo batek esan dit zuk autoak gustuko zenituela? Pila bat, gainera. Ados, nik ez dut ideiarik ere, baina orduan Need for Speed Most Wanted autoioko klasikoa hautatu dut gure hartan aritzeko, gure belaunaldia asko markatu indeko bat. Bai. Eta hori, pasako gara autoen autura, elkarrizketa bitartean. Nik hartuko dut auto urdina, zenta ez dakit zer den. Chevrolet. Bai, Chevrolet. Bale, bikain. Ongi da Chevrolet? Bai, ondo dago. Ale, maio sustat. Nik nahiago dut, hartuko dut trakzion arrier, atzeko trakzioa, Lexus. Ez kontrola galtzeko. Hori da. Biziki ongi, tasiko gara. Lasterketa, eta orain ingo izkizut galderak, beraz bikain. Ea galderekin deskonzentratzen zituan pixkat eta irabazi noan. Irabazi nahi duzu, Gidatzea ez da nire zaitut utziko. Alderik honena, beraz BHO esan dugun bezala raplaria zure raplari izena da. Zenbat denbora da mazu rapatzen, BHO? Rapatzen lagunen artean, agian 5-6 urte, seriosago 2-3 urte, seriosago. Ukan dugu aukera zu eta zu rapatzen ibiltzen zaren jendearekin atera duzue diska bat, niretzat bizika izki pasatzen, atera duzue diska bat 1989 izenekoa, kontatzen aldi guzu, pixkat diska horren inguruan, Oian? Bai, irabazten zaitudan bitartean kontatuko dizut. Guk estudioko jendearekin ugalde gure base egilea eta DJ-ak disko bat egin du lokaletik pasaden jende kasi guztiarekin. Azaltzera duzu lokal hori pixkat zer den? Bai, da gure Moskuko plazan dagoen estudioa. Irunen? Irunen, bai. Bai, ez Errusian. Eta hor badugu beraz kriston giroa, raplari asko pasatzen dira, ez bakarrik raplariak, regelariak ere badira. Eta beste talde askorekin partekatu dugu lokal hori. Beraz, diskan agertzen dira 4 talde ezberdin. Nire taldea gaizkarekin batera, H04 deitzen den taldea. Badugu ere Indaborda taldea, zen DJ-aren, Uaprotzen talde hoia. Eta badugu Balloon Frame, gurekin batera hasi den talde berri bat. Eta azkenik Sonderru. Sonderru irungo talde, aspaldiko talde bat. Nahiko ipagarria hori. Azkenean hori pixkat Irun eta Bidasoa inguruko jendea biltzen zarete. Zerk egiten zaituzte berezizuek Bidasoa aldeko raplariek? Bakzu Irun askotan deitzen zaio frontera, baina, nire esango nuke hortik aurrerago mugak hausten saiatzen ari garela. Pixkat bi aldetara zabaltzen, hizkuntzak nahasten, eta azkenean guk inguru hortan bizi garenez kultura asko nahasten ditugu baita ere. Da, egia da nik baudala xantza okandola horri inguruan handitzeko ere bai. Eta egia da hori jende ezberdin asko pasatzen da, eta horrek nola eragiten duzuen musikan? Azkenean guk egiten dugun musika ez da alaiena, ere ez? Askotan... Bada alaia ere bai. Alaia bada, bai, baina gehienetan saiatzen gara pixkat aldarrikatzen, naiz eta, ezin batzutan zuk diozun bezala alaia egiten dugu, pixkat estilo aniztasunean. Eta nola eragiten duen Bidaso aldean bizitza, ez da beti erresa, egia esan. Alde batetik ulertzen gaituzte, batzutan erdizka, eta beste aldetik erdizka ulertzen gaituzte. Beraz, osoki ulertzea zaila da. Jendeak ezin gaitu beti osoki ulertu, baina saiatzen gara. Hori da, biziki ongi. Eta hori, 1989 diskan, hor artista ezberdinak aurkitzen aldira, mota oso ezberdinetakoak, pixkat horizonte ezberdineteko jendea, eta nola deskribatuko zuzenuke diska hori? Eta egia da, gonbidatuen aldetik badela ezberdintasun biziki handia, baina azkenean baduena koherentzia moduko bat horren artean. Nola azalduko zenuke hori? Azteko diskaren motorea ugalde izan da, Uaprotz, bere izen artistikoa, dela base egilea eta zuzeneko DJ-a ere. Berak egiten ditu grabaketa guztiak, masterizazioak, berak egiten du pixkat produkzio lan guztia.
Eta azkenean berak manatu du proiektua, beraz pixkat bere ikusteko manerara hurbildu da. Koherentzia izan da, berak eman dion koherentzia segituz. Ikusten zuen bezala katastrofikoa da nire gidatzeko maila, eta ikusten da oian biziki gidari fina dela. Bueno, ez dakit frenatzen, ez da. Minutu bat baina gehiago ateratzen dit, da. Hori, esaten alda pixkat zuen, noski ekibalentzia guztiak ordez, baina pixkat konparatzen altzaio kroniken estiloko album bati edo kronik 2001, zentzuan nun hola den pixkat produktore handi batek biltzen dituen traplari ezberdinak, eta eskala guztiak gordetan noski. Berdin hurbiltzen da, bai. Hurbiltzen da pixka bat, egia da, zitatu didazu kriston disko potolo bat. Bai, agian ez da konparaketa moduan komplikatu izan daiteke. Guk gure eskala txikiago batean gauzak ondo egiten saiatzen gara ere. Orduan, hurbiltzen da pixkat. Eta zuk nola ikusten duzu garatzen ari den panorama Euskal Herri mailan raparen inguruan? Esango nizuke geroz eta rap gehiago badagoela euskaraz. Nik duela urte batzuk ez nuen kasik talderik ezagutzen, euskaraz egiten zutena, eta geroz eta gehiago ikusten ditut, gero izan daiteke rap munduan sartuta egoteagatik, baita ere. Baina placer bada, egia esan Euskal Herritik gazte berri batzuk agertzea, eta rapa bizirik dagoela ikustea, placer ematen du. Hori da, eta zuek kontzertu askotan ibiltzen zarete, nola dira zuen kontzertuak? Esango nizuke ez dugula kasik neoiz errepikatu kontzertu berdin bat. Beti aldatzen ditugu, kanturen bat tokiz aldatzen dugu, edo erabat kentzen dugu, berriak gehitzen ditugu. Eta gure kontzertua nola den? Itzuli bat. Itzuli bat ez doblatu nagoianek, lotxagarria egiten. Ez nahi zutziko ni, Ahi ba. Nautxi da zautua. Nola den gure kontzertua? Gu saiatzen gara dinamikoa izatea, beraz, zatika banatzen dugu, parteka. Eta rapa sartzen dugu. Iragazi zaitu, ja. Bueno. Zazkarra nahi zen. Ikustu zuen bezala lasterketa bukatzera doan, ikor laister bukatzen dut nire itzulia. Eta hori, gonbidatzen dute mundu guztia joatera entzutera bai 1989 diska, eta bai eta ikustera ere nolaen kontzertuan, eta askotan asko zarete eszenatokian, eta giro biziki eder bat sortzen du. Saiatzen gara, bai, jendeak gonbidatzen. Lasterketa bukatzen ahalik eta fiten, justu itzuli bat, azken itzulia, peli, lortu dezakezu. Eta hori, zer ekartzen doain beste jenderekin kontzertu bat egiteak? Asko ikasi dugu, orain ukan dugu egoera nun nire bakarkako lehen kontzertu eman dudan. Egia da lehen eta oraindik jendea igotzen dugu holtzara gurekin, beraz, noiz benka 3, 4 edo 5 izan gaitezke holtza gainean. Eta, moldatzen gara, azken finean. Moldatzen gara, besteak entzutea eta besteak akonpainatzea ere badu lana eta ikasi behar da hori guztia. Hori da. Nik zoritxarrez ezingo dut... justu bukatu dut, zuk hitz egiten bukatzean. Perfecto, bikain dena kalkulatua zen, horregatik eman dut pixkate denbora gehiago zuk esan bertzona bukatzeko. Hori gomendatzen dugu mundu guztiari diska entzutea eta hori kontzertutara hurbiltzea. Eta orain pasako gara bigarren etapara, bigarren fase handira badadoa saiokora, dena galdera bizkorrak. Ados, ea. Goazen galdera bizkorretan. Bota. Zailak dira, Zein izan da zure lehen konsola? Isabox 360. Eta zure lehen jokoa? Nire lehen jokoa Need for Speed Carbono izan zen. Need for Speed Carbono, bai. Saloian ala gelan? Gelan, gutlu gelan, bai. YouTube ala Twitch? YouTube. Eta pertsonaiek gustukoena? Bideo jokoetan? Esango nuke Far Cryeko pertsonaia. Genero gustukoena? Gidatzeko jokoak. Alduzu lotxaren jokorik? Tetris. Gutxitan aritu naiz, baina Tetris izan daiteke. Xagua ala maneta? Maneta. Ez dut ordenagailuarekin jolasten.
Lagunekin ala bakarrik? Bakarrik gustoko dut, baina lagunekin divertigarriagoa da. Haserretzen zara? Bai, oso txarra bai naiz. Fortnite ala PUBG? PUBG. Zein da zure musikarik gustukoena? Geometridaz. Joko berriak ala zaharrak? Zarrak, bakarrik zarrak. Jokorik txarrena? PGR3 ezin zen jolastu, nula zen. Beraz, bueltatu nahi zure ondora, oian? Espero dut ongi paseira, galderak. Bai, zaila, baina Ikusut Tetris aipatu zula, espero ez egola tokatuko. espero dut nik ere. Ale, prest izan, botako izut. Epa! Hiru, Hiru Street Fighter. Beraz, goazen Street Fighterren aritzera. klasiko bat. Super Street Fighter 2, 1982an ateratako borroka joko klasikoa. Arerioaren bizibarra jaitsi zure apaldu gabe. Beraz, oian, hemen gara pertsonaiak hautatzen. Ze pertsonaiek erakartzen zaituzu pixkat? Ba, ez dakit, ikusi dut pertsonaia hau berdea dela eta ilegorria, beraz... hartuko dut. Ezkiongi, nik hartuko dut Feilong. Ez dut inoiz probatu Feilong. Feilong. Eta hori, ematen du pixkat Bruce Leeren kopia nahiko Ez ditut ondo ezagutzen nik pertsonaiak. merke bat, hori. Aritu zara pixkat borroka jokoetan zoian? Olakoak oso gutxitan. Gehienetan lagunen etxean bai, baina nik etxean... Ez. Monstro bat Bai. t-shirtik gabeko gizon baten kontra, nosu irabaziko. Monstro ilegorri bat, kasu, Arriskutsua dirudi. Hau, Epa. badakizue denak, borroka jokoetan biziki txarra naiz, joko hontan bau teknika bat merabaki utz ez gehiago erabiltzea, beraz... Ni hori, ongi ulertu zuen, ni naiz t-shirtak gabekoa, eta hoian dugu monstro ilegorria. Paf! Ze lotxa. Epa! Pausatuko zizut galdera batzuk, hola, agian irabazko terresago. Epa! Zizan da hori. Zein da zure raplari gustukoena... iraziut? Irabazi duzu? Ez dakit zein doan, baina biziki ongi. Be, oso ondo. Bi rondatan da, Ah, bale. Txalo. Zin deni erraplari honen gustokoena? Zu, igual. Ez ni du. Bueno, gustatzen zaite egiten dudana, baina ez hainbesterako. Estatu Batuetatik asko gustatzen zitzaidan Tupac, baina Biggie ere kriston estiloa dauka. Bai. Gero hitzen aldetik nahiago Tupacen hitzak. Bai, Bai, hitzen aldetik bai, gehiago esaten dit. Piskat, tuk life bezala definitzen zu zure burua. Ez, baina Tupac ezen bakarrik. Ez, noskiz. Ere aldarrikapen asko egiten zituen, Bai, eta... egia da. Changes bezalako kantu batean, ebidez. Eta Biggie zen full Bai. gehiago, sabes? 50 Cent lehen aipatu dugun bezala full gangsta baita ere. Hori da. Ni egia esan, galtzen ari naiz, konzentratuko naiz. Bigi gustatzen zait. Ni pentsatut raplari hobea dela Bigi, baina kantu hobeak egite dituela Tupacek. Posible da. Nuke. Posible da. Bigik bazuen kriston Hori da. talentua. Bueno, Bana, Bana, orain, esatzeko naiz atxematen beste gauzatzu deskonzentratzeko. definitiboa. Zure rap estiloa pixkat urbiltzen da Blankari ala ez? Zure Hola, den bortitza monstrua. bortitze... Ni ala ere pertsona aski lasaia kontsideratzen naiz gehienetan. Monstrua bilakatu naiteke ere. Beraz bai, ez dago zurrun, Blankatik. Ostia, kriston paliza. Egia esan, Kokotxan ematen ditut. Ez du partida, beste bat hiltzen zaitut. Paf, blokatzen dut. Txalo. Partida biziki estua, baina... Interesgarria biziki polita, Esku emate dizut, txalo. Ez da bukatu orain, bai irabazki joko batzuk, baina... Ados, baina nontan irabazi nauz. Hori da. Orain, bueno. Ze joko badira? Ikusiko guzu zein tokatzen zaizun, hortarako, zer egin behar da? Dada botako dugu, Vale. prest izan harrapatzeko. Ados, Tetrisa espero dut ez. Nik ere. 6. Sei da joko berria, Monkey Ballen barruan den joko bat, eta orain pasako gara, hortara. Monkey Fight, Super Monkey Ball jokoko mini joko bat da.
tximino bat zara bola batean eta aurkaria plataformatik bota behar duzu. Kasu inertziari? Oso jan, hemen gaude, hartzen dugu pertsonaia. Ze pertsonaia hartuko zuzuk? Zimino honen flekila gustatu zait. Aiai beraz. Aiai hartuko dut. Nik, nordan baby hartzu, baina Mimi hartuko dut. Mimi. Hop, berdin, behar Ja. eman. Hop, zelaian. Hola, biziki ongi. Zelai klasikoa, ez? Hori da, zelai klasikoa naiz. Egia esan joka ez dugu oraindik probatu. Ezagutzen ez duzuen entzat, helburua da bola batzuk gara, eta helburua da beste erorreraztea. Eta hori, ni Mimi naiz beraz, bola gorria, eta zuzara Bai, badoa, bola urdina. Zaila izanen da pixkatik egita honetan. Eta gutxak Hau, eratu. bonusak dira. Bat zero. Irutan da? Bai eta, bueno, kusiko, bana. Bana. Uste zumeza joka pixkat kautikoa da, bada inertzia asko pilota hauetan. Ez da mantendu behar botoia sobera luzaz Bai, bakarrik erori naiz. Berdeak kolpe txikiak eman. Esku handia du, Janeko. Oraindik handiagoa. Dabe. Pepiak erori gara. Hop. Le mantxa hau izanen da. Jokoa. Ez dut ikusten alsobera zenbat gaua zen, baina... Ari da, biziki interesgarri. Bai, jokoa hau gustatzen zait, Belen aldia da ateratzen dena. Ba, ez nuen ezagutzenik ere, ez, Hop. Ni behin ez duen sobera probatu. Irabazi duzu? Eta, irabazi dut. Irutara da, ez da naiz trompatzen. Hop, round B. Bigarren Hori berdin, Street Fighter bezala, lehena bi irabazten, eta... Ados. Eta hori. Ongi sentitzen duzu, ala... Bai. Hau, atope, konzentratuta. Epa, Truka da, ez bestearen bola sobera begiratzea. Toma! Toma! Bonusak ezakit zer den, niretzat? Vortex, zer da hori? Ez. Zer da hori? Zakit. Esku handia. Hori kasetan bonusak badira, esku handia pixkat indartsoa da. Azu botatzituzu bolak bezala? No, zakit. Bai, eta beste bonus bat hartzen bazu, oraindik handiago bilakatu ditu. Hop, kanpora, ale. Ze maltzurkeria. Iepa! Berdindua doa. Gartzitzut. Bana. Ez dugu puntu kopuru berdina, ez dakit zergatik. Orain, zuko 25 dituzu. Egia da, hori bitxia da. Ustut. Esperantza horrein niretzat, 4 segundu. Bonus hartu. Bi, eta 3. mantxa izanen da, beraz. Bai. Estua horrein goz, Bai. Biziki ongi bian. Beraz, ezakit nork asmatuen joko hau, tximinoak bola batzuen barnean, baina... Irringarria da. Bai. Hop. Zer rapero nahiko zen... zure bola behiratzen. Zer rapero ikusi nahiko zenituzkezuko bola baten barruan... galtzen egin izti. Borrokatzen. Hola. Zeintzuk? Ez dakit, Kanye West eta Jay-Z, adibidez. Gero, Kanye West, ez dakit momentu hona den Kanye West gonbidatzeko badadora, nahiko... Zuzu beranduko gai hori. Etorriko. Nire ustez komplikatuan niretzat. Hasieran kostatu zaizu, baina menperatzen ari zara horre. Bai. Espalditikan ez nintzen jolasten, bideo-jokoetan, eta ala. Hogei puntu ditut bapatean. Ada esperantza. Esperantza galtzen den azkena. Galtzen den azkena partida. Biziki ongi jokatu hau, Jan. Garaipen egitan merezia, partida ederra. Polita, bai. Gustatu zain niri joko hau? Nire esan? Nire. Me bada. Laugarrena, esatu hor bukatu dela, irabazi. Ados. Ez dugu denborarik, laugarren bat egiteko. Zeratik bananak emate dituzte. Tximinoek bananak maite dituztelako. Egia da. Orain pasako gara dadoaren jaurtitzera. Vale. Hirugarren aldi bat. Hori da. Eta hori, berdin, erakutsi zenbakia. Hop. 3 egin dugu, daia ez? 3 bai, bota berriz, beraz. Bi. Tetris.
Bueno, ba, tokatzen nahi ez genuen jokoa, Tetris, ba, hortan arituko gara, orduan. Bai. Hare, goazen. Tetris, bertxo 1984an atera da. Tetris ez dago azaldu beharrik, historiako jokorik ezagunena da. Puntu gehien lortzen dituenak irabazten du. Beraz, hasiko gara, presaude hoian? Pres nago, bai. Esan diazu, kamaratik kanpo, bazuela 15 urte Ez nintzela hontan aritzen. ezin la Tetrisan aritzen. Nola ikuste duzu? Bueno, zentzua berdina da. Beraz, erresa dala ere, baina... Ez dakit irabaziko dudan ez. Horitarazten dute, ni naizela eskuin eta... Ni naizela esker eta hoian eskuin. Hori da. Hori da. Ez dute biziki ona dela organizazioarentzat eta olako gauzarentzat, ni hastena biziki baten. Zu pertsona organizatua zara, hoian? Ez bat ere. Askotan aski desastre. Hoi ba, onpatu, ne? Bon, biziki aizki doa. Azken momentuan. Bon, nahiko xelebrea gure partia horrengo, zoian? Bai. Bueno, forma politak emate ditu. Hori da, artistikoa. Piskate, Andoniren antzekoa, nire. Zuke duzu ikusi sobera nola izan den Andonirena, baina... Tetrisan aritu zarete baita? Bai, hori da. Eta nahiko... Hola... Eta nun ariz fe, nola aritzen ziren Tetrisenean zu ordena gailuan? Mugikor zahar batean. Mugikor zahar batean? Bai. Ipatazigun, bai, saio batean Laurak, klaketik, zetorren gonbitak, bera komunean ari zela asko Tetrisan. Toki... Okaldu zuen ala ere, baina... Toki aparta da. Bai, meni ustez, olako joko entzat, biziki... Egia esan behar badut, azken grabaketa eta gero ibili nintzen entrenatzen pixkat, zenta ikusten Tetris maila lotxagarria zela. Eta, ba, ez dut bat ere pagatu, Ni poliki nijoa, porque ez naiz oso ondo horretzen. Gero logika berdina da, baina... Lortzu zuzu gaineko piezak eta azpiko... Eta behiratzen? Baitut zuloak, baude zuloak denetan utzi ditut. Kere... Hop... Ni komplikatzen hor galduko dut... Aski fite... Ustez, ez da nork irabazten duen, baizik eta nork galtzen duen azkenik. Bueno, gero nik 9 puntu ditut, zuk 6. Hori ez du, jeitze dut ulertu. Baude puntuak Tetrisean? Bai, behira. Hau bertxo hontan bai, zenta helburua da... Puntu gehien egitea, suposatzu. Naiz eta batzutan lehena galtzen bauzu galtzen duzun, hori ere argitzekoa da, baina... Zer gaizkin joan. Bon... Nire porrota helduko da segundu batetik bestera. Nirea baita. Nire helburua hor da... Saiatzai, zu baino pixkat gehiago irauten. Punturen bat egiten saiatuko naiz. Nire pantaila hor... Irabazi dut? Iru, galdu dut, hil naizelako. Ba, hori, zorionak, oian. Irabazi nauzu lasterketetan, nik irabazi Street Fighterren. Bai, esfortzu bakarrik egin gabe, irabazi nauzu Tetrisean, tximino pilotan. Eta hori, zuzera gaurko garraile handia, oian. 1000 esker, hasiko naiz, hori da. gehiagotan aritzen. Hori da. 1000 esker etortzagatik. 1000 esker gomendatzagatik. Zer esango zeineke ikusentzulei joateko entzutera egiten duzuna, pixkat, nun atxematen aldute? Atxema dezakete Petrila Studioko kanalean, dela gure estudioko kanala, eta bero bestela Instagrametik, edo berriak segitzeko, kontzertuen berriak segitzeko baita ere, eta hala. Hori da. BHO, Laister kontzertuz, hori gomendatzen zuen nik entzutea jen diska, 1989, biziki diska ederra, fite entzuten dena, biziki agradabla entzuteko, eta helduen hilabetean ikusten dugu elkar, beste bideoioko askorekin eta gonbita berri batekin. Ongi izan, eta laster arte!